Suelo y Urbanismo para el señor Fernández de Betoño Sáez de la Cuesta, que es arquitecto y doctor en urbanismo en la Universidad del País Vasco. Bienvenido a esta que ha sido su casa. Conoce usted perfectamente el funcionamiento de esta comisión. Tiene en estos momentos 15 minutos para su intervención inicial. Luego habrá un turno de grupos y finalmente habrá un turno de 5 minutos para que usted responda a las preguntas que le hayan suscitado los grupos. Pues nada, bienvenido. Muchas gracias. Le adelanto las gracias por su comparecencia. Cuando quiera. Ondo, eskerrik asko, eguerdian guztioi, eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Saiatuko naiz denbora honetan, ematen nire iritzia etxebizitzako presako neurrien lege proposamen honetaz, aurreratzen dizuet ez dela oso positiboa izango. Hasteko formagatik, iruditzen zaite tramitazioa izan dela deitoragarria, ez da. Jaurlaritzak berak iragarri zuen martxoan berak egindako lege bat egingo zuela, eta ez bakarrik hori, Jaurlaritzak erabili du diru publikoa lizitazio bat egiteko, abokatu urbanista bati emateko lege honen idazketa. Eta kasualidadez, gonbidatu zaio, abokatu urbanista horri agerraldi batean iritzia ematera berak egindako lege horren inguruan, irutzen zait, hau pixkate salagarria dela, ezta? Ze hemen hau tramitatu da lege proposamen gisa, zertarako, saiesteko perceptiboak diren txostenak. Gustatuko litzaidake lurralde antolamenduko batzordearen iritzia lege proposamen honen inguruan, zeinetan murrizten den babes publikoko erreserben 120%. Baita ere, etoragarria da urgentziaz tramitatu izan da nire ustez, sailburuak esan du urtebeteko borroka betetzen duela. Eta gia da, berak urtebete darama. Baina, bere aurretik beste 8 urte egon da alderdi politiko berdina PSE etxebizitzaren eskumenarekin, eta 2006ko lurzoru legetik beste 4 urte gehiago izan dute etxebizitza ardura. Nire ustez, egoera urgentziakoa da, baina urgentziakoa zen aspaldi. Eta uste dut, ez dela bideragarria ekarri izan ere, etxebizitza eta hirigintza ardurak izan dituen zuzendari bat, ona agerraldi hauetara ere, bere iritzia ematera, berak egin behar zuenean lan hori lehenago. Lege hau ere, ez zait iruditzen proportzionala. Ez da proportzionala, baina ez nik esaten dudalako. Jaurlaritzak berak, sailburuak, onartu du publikoki, ez daudela arazoak ez Araban, ez Bizkaian eta ez Gipuzkoan. Esan du, arazoak egon direla Bilbon eta Donostian zentratuta. Beraz, lege honek ez du betetzen edozein legek bete behar duen proportzionalitate minimoa. Esaten da, eraikitzaileek eta sustatzaileek dirua ezin dutela galdu behar. Nik uste hemen gauden guztiok berdina horrekin ados gaudela. Kontua da hemen ez dala esaten zenbat den hori. Ez da esaten sustatzaileek zenbat irabazten duten, zenbat irabazi nahi duten eta zenbat irabazi utzi nahi zaien. Ez da esaten etxebizitzaren azken prezioan ze aldagai dauden eta hoiek nola ikutu daitezkeen, ez da? Ze aldagai batzuk daude nahiko aldakorrak, esate baterako lurzoruaren prezioa. Lurzoruaren prezioak sekulako eragina dauka etxebizitzaren azken prezioan, eta lege honek ez du ezer egiten hori aldatzeko. Sustatzaileen irabaziak ere nahiko aldakorrak dira. Eta haundiak izaten dira edo haundiagoak etxebizitzaren azken prezioa haundiagoa denean. Noiz egiten da lege hau? Justo etxebizitzaren prezioak puntu gorenean daudenean. Hor, murriztu nahi da, babes publikoko etxeen kopurua, justo sustatzaileek diru gehien irabaziko duten unean, ez da ulertzen. Batzuk esaten dute, eta legeak zeharka, eraikuntza kostoak igo dira asko. Zenbat, ze ez da esaten ez da ere. Goazen ikustera, ministerioak dio etxebizitzaren eraikuntza kostoak igo direla 17%, azken 5 urteetan. Bueno, bada kopuru altua. Karo, hemen ez da esaten eta inork ez du esaten, Jaurlaritzak jada egin zuela zerbait duela 3 urte, duela 3 uda hori konpontzeko. Babes publikoko etxebizitzak 14% garestiagoak dira 2022ko udatik. Alegia ja eginda zerbait sustatzaile gajoek hainbeste diru ez galtzeko. Baina hemen gurpilari beste buelta ematen zaio erreserbak txikituz eta beste buelta bat ematen zaio eraikigarritasunean 10%ko bonus bat ematen. Nire ustez ari zarete erosten neoliberalismoaren mantra handiena, baino bersio inmobiliarioan. Laferren kurba famatua, Reaganen aholkulari batek asmatu zuena, zeinetan esaten zen
naiz eta zergak jetxi lortu dezakegu momentu bat non errekaudazioa igotzen den, badirudi zuen teoria dela, babes publikoko etxeen kopura jetxiko dugu, baina ere babes publikoko etxe gehiago lortuko ditugu. Ekonomian ja, frogatuta dago hori gezurra dela, eta alor inmobiliarioan ere frogatuko da gezurra dela. Egin behar dena da, gaur egun dauzkagun erreserba onak, ze Madrilera goazenan hitzaldiak ematera, paparra ateratzen dugu euskal ereduaz, horiek aplikatu arazi. Ze hemen, ez da hitz egiten gelaren erdian dagoen elefante az. Deitzen dena espekulazioa. Lehen aipatu duan abokatu urbanista etorri denean agerraldi hauetara, frogatzeko sustatzaileek dirua galtzen dutela, asmatu zuen adibide bat, esanez, karga urbanistikoak 28 milioi eurokoak zirela, eta ez dakit zer. Ekarriko dizuet beste adibideat, erreala. Gasteizkoa, 17. sektorea, 300 etxe bizitza daude planifikatuta, 2000 urtetik eta oraindik ez dira urbanizatzen. Esango diazue lege honen espirituari jarraikiz, eske babes publikoko kopuruen erreserba handiegia da. Hemen kasu honetan 0 da. 0 babes publikoko etxe bizitza egin behar dituz, eta hala ere, ez dute urbanizatzen hasi zergatik. Ari direlako espekulatzen. Hasiera batean, beste promozio batzuk zeuskaten jabeek hirian zehar eta daude itxaroten hau egitera, gero etorri zen krisia, eta itxaroten ari dira ea prezioek gora egiten duten. Lege honek ez du ezer egiten horren aurka joateko eta gertatzen da leku guztietan, ez bakarrik Gasteizen jakina. Aztertu ditzagun 75.000 etxebizitza horiek babes publikokoak, legearen zioak esaten duena, planifikatuta daudela eta eraiki gabe. Hombre, sailburuak esaten badu, arazoak daudela Bilbon eta Donostin, guazen Bilbo eta Donosti ikustera. Zoru urbanizagarrian Bilbon 0 etxebizitza daude planifikatuta oraintxe bertan, 0. Beraz, gehienak Donostin daude, eta gehienak daude Auditz Akularren. Auditz Akularren gertatu dena, eta lege honek artikuluz artikulu esaten duena konparatzen bada, aurkitzen dira gauza batzuk, nahiko harrigarriak. Auditz Akularren aspalditik esaten da, karga urbanistikoak altuegiak direla, batez ere EAJak esan du, lege hau dator, erreserbak txikitzera. Esaten da, Auditz Akularren ere, badago kutsatu eta zoruak amianto dago aspalditik, eta lege hau dator, kasualidades edo ez, esatera, kutsatuta daudenean zoruak, naiz eta oraindik ez jaso baimena aurrera jarraitu dezaketela tramiteek. Donostiko plan orokorraren ingurumen ebaluazioak, irismen dokumentoak, esan du ja, aurten, urtarrilean, Auditz Akular gomendatzen dutela ez egitea. Kasualidades edo ez lege honek ingurumen organoa eramaten du Jaurlaritzatik udaletara. Osea, hemendik aurrera udalek emango diote baimena bere buruari halako gauzak egiteko. Eta kasualidades edo ez, Jaurlaritzak jaso ditu Auditz Akularren luzail pilo bat, udaleri kostatu zitzaizkionak 10 milioi euro bere garaian, gaur egun izango dira 13-15 milioi euro, eta maiatzean, atera da lizitaziora, enkargatu zaio zuzenean arkitekto bati, Auditz Akularren diseinua berregitea. Dauka aprobatuta plan partziala, birpartzelazio proiektua dana dauka aprobatuta. Berdin dio, berriz egingo da. Eta kasualidades edo ez, ekartzen da arkitekto hori, 4.000 arkitekto daude kolegiatuta Euskal Herrian, ekarria justu arkitekto hori agerraldi hauetara. Beraz, uste dut, arazo puntual bat, besteak beste, konpondu nahi dela lege honekin, ez da lehen aldiz hori egiten dela legebiltzar honetan, pasaden legealdian Gasteizen 17. sektorean zegoen arazo judizial bat konpontzeko ekarri zen lege bat ona. Uste dut, begiratu barko litzateke gehiago karga urbanistikoak handiegiak baldin badira sektore jakin batean, ze gertatzen den hor. Eta behar bada zerbait egin karga urbanistikoiek txikitzeko, edo beste modu batera planteatzeko handipen hori. Nik uste, lege honek ere ez du ezer esaten babes publikoko konputo globalari daukionez. Donostin eta beste leku askotan gertatzen ari da gauza bat, eta da, zentrotik gertuko sektoreetan babes publikoko etxebizitza 0 egiten direla, eta eramaten da 100%, hor irudian ekialdean, adibidez, ez nabiden, tokitan, ara bai eramaten dira 100% babes publikoko etxebizitza, eta horiek egingo dira egunen batean. Horri buruz ez du ezer esaten lege honek. Eta esaten dezu alokairu soziala sustatzera zatoztela. Eta erreserben erdia bideratu beharko dela, babes publikoko etxebizitzen erreserben erdia bideratu beharko dela alokairu sozialera. Eta egia da, baina ze erreserben erdia? Ze Jaurlaritza honek
salatu egin du konstituzionalean Espainiako etxebizitza legea, baina gero, erreserben erdia kalkulatzeko alokairu sozialera zenbat joan behar den esateko, Espainiako erreserben erdia jarri du. 120 urbanizagarrian eta 110 urbanoan. Zergatik ez duzue hemengo erreserben erdia egiten? Ez duzuelako sinisten alokairu sozialean edo gutxienez, Jaurlaritza osatzen duen alderdi politiko batek ez du sinisten alokairu sozialean eta besteak irentsi egiten du hori. Eta gainera lege honek egiten duena da, 3.000 biztanletik beherako herrietan, kentzen du baliabide publikoak alokairura bideratzeko beharra 2015ko etxebizitza legean esartzen zena 7.4 artikuluan. Lehentasunezko jarduera. Hau ere, ez zait proporzionala iruditzen, ze lehentasunezko jarduera, oaintxe bertan izango da, dana. Etxebizitzaren bat egiten bada, aktuazioaren batean, babes publikokoak badaude esaten du legeak, baina guztietan egon beharko litzateke, dana da lehentasunezko jarduera, eta beraz proposatzen ari zaretena da, EAEko etxebizitza kuantifikazioa handitzea 110. Zuzenean. Ikusi dezue zenbatera ikiden azken 10 urteetan, EAEn? Pues parkearen 105. Zuek planteatzen duzu batean 110 igotzea. Ez dago inolaz ere justifikatuta nire ustez. Eta gainera, esan zaigu, kontuz, urbanizagarrian ematen den 110koa bonus hori, babes publiko etxeak egitera doa, beraz ez dago hain gaizki, ja. Eta hiri lurzoruan, zergatik ez duzu berdina jarri? Teorian, lege honek ezarri beharko luke hori ere, eta ez da esaten ezer. Beraz, 110ko bonus hori, hiri zoruan izan daiteke libreak egiteko. Iruditzen zait, benetan, lege hau sartzen dela elefante bat katxarreria batean bezala, uste dut hirigintza plangintzaren eriotza baten aurrean gaudela, zeren oraintxe bertan lehentasunezko jarduera batek aldatu dezake plan orokorra, aldatu dezake gidalerroetan ezarrita dagoen kuantifikazioa, behar bada plan orokorrak esaten du 1000 etxe egingo dira udalerri batean, baina gero egiazki 800 egiten dira, 120 jetxi da, zehetasun azterlan batek bapatean aldatu ahal izango du plangintza zehatua, orain arte ezinezkoa izan dena, birpartzelazio proiektu bat egingo da antolamendu zehatua aprobatuta egon gabe, iruditzen zait, kristo bat, lio bat. Dena askartzeko, orain arte, lehenago eginda hirigintza plangintza eta gero hirigintza kudeak eta alegia lehenengo diseinatu egiten da nolabait eta gero eskubideak eta bete beharrak nola banatzen diren egiten da, ez da, behin ja diseinua aprobatuta egon ondoren, eta orain dana aldi berean egiterakoan, gertatuko dena izango da, kudeaketari emango zaiola garrantzi guztia hirigintza egiterakoan. Eta orain bai, lehen ja esaten bazen txantxetan Excel batekin egiten zela hirigintza, hemendik aurrera Excelgintza egingo da, alegia kuadroa, ondo kuadratzea, taula bat ondo kuadratzea izango da garrantzitsuena gure auzoetan, lege honen pean egiten diren auzoetan. Urbanizazio obrak bukatu gabeko lizentziak, isiltasun positiboak, zaurgarriak prestazioetatik kanpo utzi nahi dituzue, nik uste nahiko zalantzak dauzkazula zuek ere, ze lege honek badakar eskusatio non petita bat nahiko bitxia, esanez, hemendik 3 urtetara berrikusi daitekela legea, lege guztiak berrikusi daitezke hemendik 3 urtetara, ez da, baina ja hori etortzea testoan, ari zarete ja manifestatzen, akusatzen, ez zaudetela oso ziur egiten ari zaretenaz, nik uste benetan Pandoraren kutxa bat irekitzen ari dela lege honekin, eta ez dakigu zer demonio aterako den. Eskerrik asko. Pues muy bien, muchísimas gracias, señor Fernández de Betoño.